Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, Mai? Egunon, Eire? Prest daudete urrengo 2 orduak irratsaioari emateko? Hau da, urrengo 2 orduak irratsaioan inbertitzeko? Egunon, inbertitzeko diozu. Ez, erosi eta saldu. Egunon ekipo, bai, saldu dena. Ez, erosi. Ai, dena galtzen ari gara, hemen niri behintzat kontuek ez didate bat ere kuadratzen. Beste ostegun beltz bat, ez, mesedes, beste ostegun beltz bat, ez! La caballería la bolsa de Nueva York controla este mogollón. La bolsa de Nueva York a la mayor gloria de Dios. Ostegun beltza 1929ko urriaren 24an gertatu zen New Yorkeko burtsaren kraka hasi zen egunean eta horrekin batera 29ko crasha edo The Great Depression handia hasi zen. New Yorkeko burtsaren erorketak edo ostegun beltzak benetako izu egoera sortu zuen eta ondorengo banku krisia eragin zuen Amerikako Estatu Batuetan. Bai, nahi etortza egiten lehenengo irudia da, hainbatak zeuden leihotik salto egiten. Ba, niri etortzen zaidan lehenengo irudia da New Yorkeko egunkari bateko komiki bat, nun upel batekin jantzitako gizon aberats bat agertzen den purua Diogenes antzera. Ba, bideze kasualitatea, bai, zenik ezagutzen dut New Yorkeko emakume bat, upel baten barruan sartuta salto handi bat egin zuena, Annie Edson Taylor. Bai, egia da, Annie Edson Taylor 1828ko gaurko egunez jaio zen New Yorken. Abenturazale amerikarra zen eta historiako jauzi ospetsuenetako baten protagonista izan zen. Bere 63. urte betetzean, hau da 1901ko urriaren 24ean, Niagara ur jauzietatik upel baten barruan salto egin zuen lehen pertsona izan zen. Hil zenean Niagara Falls hilerriko akrobaten sekzioan lurperatu zuten. 2011an Michael John LaChiusa konpositoreak Queen of the Mist izeneko musikala idatzi zuen Annie Edson Taylorren bizitzan oinarrituta. 8,000 feet above the brink of the fall, and past the rabble who lined the shores, gamblers, gawkers, and saints, and whores. would she serve? Ba, Niagaratik Alabamara, batzuetan ezinbestekoa da korrontaren kontra joatea. 19 urte igaro dira Rosa Parks hil zenetik. Nork ez du ezagutzen Rosa Louise Parks jostun afroamerikara, Estatu Batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduko aktivista garrantzitsuenetako bat izan zen. 1955ko abenduaren lehen egunean, Rosa Parks Montgomeryko autobus publiko baten atzealdean eseri zen, arratza beltzekoi zegokien tokian. Zurien eserlekuen ostean, zehazki urrengo lerroan. Arraza zuriko izegokien aldea beteta zegoen antza, eta beltzen aulkiak behar zituztela argudiote ostean, gidariak lekutik altxatzeko esan zien Parks eta beste bat bidaiariri. Emakumeren erantzuna ezezkoa izan zen, eta ezezkoaren ondorioz handi gutxira atxilotu egin zuen poliziak. Jokabide horren arira, beltzen komunitateko hainbat buruzagik autobus konpainia boikoteatzera deitu zuten. Egun bateko boikota egitea zen hasierako asmoa, baina gero eta lagun gehiagok egin zuten bat protestarekin. Boikotari eutsi eta 40.000 pertsonak 381 egunez egin zuten protesta. Azkenean, 1956ko azaroaren 13an, Amerikako Estatu Batuetako auzitegi gorenak autobusetako segregazioa amaitzea erabakia hartu zuen. Parksen kasua Estatu Batuetako epaitegi nagusira iritsi zen, eta honek garraioetako segregazioa konstituzioaren aurkakoa zela erabaki zuen, eta efemeride hau asko gustatzen zait aitzaki ematen digulako abesti hau entzuteko. Story marks the first step towards civil rights. Racial inequality, American policies are all kicked off the fight. Baina ez da ondo entzuten beraz, beste batean entzun beharko dugu. Topatuko dut nik aitzakia berriro ere beste batean hau entzuteko, Aizuen, gertatu alzaizu inoiz ze soineko jantzi ez jakitea?
Ni askotan, gaur bertan, baina ez dakit zergatik aipatzen duzun hori, mai. Zea, ez dakit zein arropa diseinatzaileari buruz hitz egin. Biak hil ziren gaurko egunez, 1957an Christian Dior, eta 81 Edith Head. Zein nahiago duzu, Utzi Dior alde batera eta jantzi Edith Head zalantzari gabe. Ondo, Edith Head Kaliforniarra, jantzi diseinatzaile estatuatuarra izan zen, diseinatzaile estatuatuarra izan zen, eta Hollywoodeko diseinuaren erreferente handienetako bat. Guztira, 8 Oscar sari irabazi zituen. Zinemaren historiako Oscar gehien irabazi dituen emakumea izaten jarraitzen du. Lehenengoa, 1956an The Heiress pelikulagatik eta azkena 1973an The Sting filmarekin. Zoragarria temazo hau eta zoragarria destinen jantzien diseinua. Aizue, baldakizuen nork daraman beti Paul Newmanek pelikula honetan jazten zuen kapera bezalako bat? Beti. Bueno, ia beti. Ordun peti. Peti? Bueno, ia peki. Baina zein da? Zein da zein? Kapelarena. Bera da? Beti. Bai, peti. Peki. Zaharra, autobideko zubiltzarra, naiz iriak listuka, otatako eba, jauregi kanpoan alferrik, galdu den kexa, urruneko argien, kutsadura nekeza, dena beti lobera, gango zenaren. 1973an jaio zen beran, Jose Luis Pérez Michelena Petty, eta musikarekin lehenengo kontaktua Noise Hall taldean izan zuen 16 urterekin. Geroago bide esperimentalago bati ekin zion Zup taldearekin batera, baina 1987 arte etzen bakarka aritzera ausartu. 1989an atera zuen bere lehen diska, Amets bat izenekoa. Roka eta folkaren artean ibiltzen da, bluesak eta country musika artean sailkatu dezakegu, esango nukenik. Ordutik 100 proiektutan parte hartu eta guztira 10 disko argitaratu ditu. Kapelak entzeko modukoa Petty. Eta beste kantautorean dibetere ikusi dugu behin baino gehiagotan sombreroa jantzita, gaur bezalako egun batean jaiotakoa. Badakin norden. Nor. Rosana. Epa! Buenos días mundo, 1,000,000 de sueños por segundo, salen a ganar todas las batallas, quien obliga al corazón, afirma la rendición, si está dentro de ti, con ganas de volar, ¿quién va a amarrar el... Rosana Arbelo Gopar Arrezifen jaio zen, 1973ko gaurko egunez. Rosana izenarekin artistikoki ezaguna kanariar kantautorea da. Lunas Rotas albumetik El Talisman bere abestiarekin egin zen ezaguna, eta hainbat sari jaso ditu, album berri honenaren saria, emakumezko bakarlari honenaren saria, eta emakumezko artista latino honenaren saria. Mundu osoan gutxi erabera 10 milioi ale saldu ditu. Kanaria uhartetatik beste uharte batera, Irlanda. Alaxe da, 9 urte pasa dira Maureen O'Hara, aktore irlandarra hiltzenetik. Maureen O'Hara, benetako izenez Maureen Fitzsimons, Irlandan aktore eta abeslaria izan zen. John Ford zuzendariaren film askotan hartu zuen parte eta sarri John Wayne izan zuen antzezlagun. Galeraz jaioa zen eta hizkuntza hori zenbait filmetan erabili zuen. Danny boy, the pipes are calling from glen to glen, all down the mountainside. The summer's gone and all the roses falling. Alas, 'tis you must go, and I must bide. But come ye back when
Begira, uste dut gure gaurko gonbidatuak ezagutzeko ordua iritsi dela, Ostegun beltza da, bai, baino gure estudioa argiz beteko da. Egia, Amaia Lizagoien kontalariarekin ipuingarria izango da jaialdiaren 4. edizioari buruz hitz egingo dugu. Xabi Tolosare izango du gurean, arimen gauari buruz, hainbat kondaira kontatzen eta gaur egungo beldurrez hitz egiten. Arkakusok bidaiatzea maite dutenei hainbat aholku emango dizkie. Hilda ez egoela, parrandan zebilela konfirmatu digu, eta azkenik Bama Rush fenomenoari buruz hitz egingo digu. Hori eta beste dozenaka kontu. Bueno, orduan, zer, dena prest asa gaitezen. Prest zaudete zuen urrengo 2 orduak irratsaioan inbertitzeko? Ez duzue, ezer erosi edo saldu behar, hau opari bat da. Oi, egunon, brokers. Urriak 24 ditu, eta beltza edo zuria osteguna da. Ongi etorri denoi, bigarren kafera. Zuekin, broker number 1, Mai Gorostiaga Pozo. Erosi, saldu, ez, erosi, saldu, inbertitu 2 ordu, bigarren kafean, egunon. Eta zuekin, broker number 2, Eire Maia Manterola. Egunon, broker edo broken. Ez dakit hau ote den behingoz eskatu duzuena, baina hau bigarren kafea da, zehazki bigarren kafearen 856. irratsaioa, urriak 24 ditu, egunon gaztiak diote txatean, eta gaztiak hemen 3. Esan nahi gezuna Goizak 10:21 eta beraz maite dutekin hasteko unea iritsi da eta Eire Maia hasiko da, ze badakit etxeko lanak eginda etorri dela behingoagatik, ze azkeneko egunetan, ez daukat maite dutik, zen esango dut, gaur bai. Ez que ez zait ezer interesgarria pasatzen. Nola ez, Ez, oso rutina monotonoa dakat gaur egun, orduan. Bueno, zera, ari zara eta guain 3 dimentsioko karretilak egiten eta hori monotonoa alda. Hori da nere bizitza baintxe. Zorionez o zoritxarrez. Baina topatu duzu zerbait, kontatzeko. Bai, segurazki entzule gehiena jakingo dute hau. Atzo debekatu egin zituzten Egia auzoko Donostiako kaleko afari solidarioak. Udaltzainak juntzian janaria banatzen izan orduan, eta bihartik aurrera, hau da, gaurtik aurrera, ezingo dutela janarikan banatu esan diete, astelenean egondako liskarren ondorioz, astelenean,
segurtasun eza dagoela esaten dute hainbat auzokideek, egiako auzokideek, eta pixka bat hortik handoa asuntua, segurtasuna ez dagoela afarien ondorioz, hori kriston ezakainungo zentzuikan horrek, eta orduan Donostiako udaletxeak erabaki du afari solidarioek debekatzea. Eta hori, pixka maite duta hauentzako da, bai esker gauzak asko hobeto doazelako Donostin, eta hori debekatzea kriston erabaki arrazista dalako. Eta nik esan dut hemen 3 gazte geundela, baina batean xar bat agertu da gaia interesatzen zitzaiola eta honen inguruan hitz egin nahi duela egunon. Iñigo Asentzio, Elurbide, The Third. Ze doakotasunetik deitu diazun zahar, ez da? Doako hemen ez dago ezer, inbertitu esan dugu, saldu, erosi, saldu. Ni zahar deitze horrekin alako espekulazio giroan murgildu eta dirua irabaziko baduzu, gero kroketatzuk ordaindu eta dena ondo. Dena ondo? Ez, zoritxarrez dena ondo ez, baina. Bai, nik maite dut ere nahi, noen pixkate, banuen beste maite dut bat, eta badaukat, baina pixkat maite dut ez binomio bat osatzen du ez, atzo Donostian afari solidarioan inguruan gertatutako horrek. Pena hundi ematen dit, iruditzen zaite, geratzen zaizkigun duintasun eta resistentzia esparru txiki horiek ordezkatzen dituela, kase kolektiboak, beste bat jende eta voluntarioaren laguntzarekin egiten duten hori ez, eta atzo berriz ere agerian geratu zen behin Kirmen Uribek bere esker sari jasotze batean esker edo egiten denez adirazpen horretan aipatzen zuen munduan bazegoela mundu bat argiaren aldean zegoena eta bazegoela mundu bat ilunaren aldean zegoela. Niretzat atzo oso garbi geratu zen argiaren alde jende asko dagoela, ilunaren alde ere batzuk, baina paradoxa lazgarria ere badela ertzaina identifikatu eta nolabait kontra egiten ari zela argiaren aldean zeuden hoiei eta ez ilunaren aldean zeudenei. Eta erakusten digu zentzu guztietan ere gizarte nahiko xelebrea garela eta indar polizialen erabilera ere zentzugabekeria bat dela. Atzo duintasun asko erakutsi zuen jende mordoa zegoen, batzuk lagunak, batzuk ezagunak, prentsa bezala identifikatzen zebiltzanako juka poliziaren gehiagikeri hori ez jasateko. Gerora ordu gutxitara jakintzuten gaur ezingo zirela afari solidarioiek banatu, presio kolektiboa edatu da. Gogoratu dut, idazle bat aipatut Kirmen Uribe, beste bat saramago esaten zuela munduan 2 superpotentzia daudela, bat estatu batuak dela. Oraintxe Palestinan gertatzen diren sarraskiaren arduradun ere badena, baina beste azuzarela iritzi publikoa. Eta esperantza daukat iritzi publikoak eta atzotik gertatzen ari diren mezu eta salaketa kolektibo sorta horrek udal gobernuaren iritzi hori aldatuaraziko duela lehen mailen eta afari solidarioiek berreskuratu ahal izango direla. Baina bitartean, nire maite duta, hortxe jaten ematearen duintasun minimo hori bermatzen duten hoiei guztiei. Udal bat zabilduta dago une hauetan, eraz ikusiko dugu, zer ateratzen den bilera hauetatik. Apustu batain itxasoan edozein espeziaren. Eta hau esan da agur esango diguzu Iñigo? Edo baduzu beste zerbait alaiagoa? Zuen maite dutak esan dituzue? Eirek bai, baina... Zuenak esan da gero nahi bat beste maite dut bat esango dizut, oia maite dut esaten nahi duzu. Ez, bale. Nahi duzuna, Zentzule fina izo, ondo. Bai, Iñigok zure maite dut entzun nahi du. Nire txanda, bai, ze kurioso, nik atzo izan nuen afari bat, oso maitagarri, argi aldean, oso polita, afari magikoa. Esango dut Maik, bere bizitzaren iordu gehienak pasa dituela argiaren alde horret. Bai. Mila esker. Bai, Troska eta tabernan antzestaun barruan atzo antolatu genuen afari magikoa. Gainezka, jende pio bat, Troskaetan afaltzea beti dala magikoa eta beti solidarioa, porque Troskaetan bai esango nukela, lotura handia daukatela zapalduekin eta edozein kolektiboekin.
Eta gainera, etortzen badira, Eneko Gutierrez, Maria Arandia eta Rioxatik Mago Diego Kalabia, bihurtzen da bapaten gau magika aztezina. Hoi bai, pena handiz, jakinda gero, afari solidario bat bertan bera gelditu dela, claro, magia horrek balore gehiago hartzen du sikiera, ez dakit, akaso magia gehiago daukala jakitea argi aldean gaudela, eta magia handia behar dugula hauden aldatzeko Saramagok zion bezala. Nere baite dute izan ziteken abesti hau asko gustatzen zaidalako, izan ziteken abesti honek Spotifyen duen argazkia agertzen delako Border Collie bat. Lagun, ez da? Lagun, bai, pentsatzen dut lagun izango dela, eta izan ziteken olea egin zirarte bere osotasunean, baino gaur nere maite duta beste emakume batzuei eskaini nahi diet. Nik nere maite duta gaur eskaini nahi diet, eraso sexualak edo sexu askatasunaren aurkako erasoak salatzera ausartzen diren emakumei. Ausartzen ez direnei ere bai, arrazoi desberdinengatik, ze ez dezagun ahaztu salaketa bat ez dela horrelako eraso bati zilegitasuna ematen dion gauza bakarra, eta arrazoi asko daudela ez salatzeko. Eta horregatik prezuzuki eskaini nahi diet nere maite duta salatzera ausartzen diren emakumei, ze ez da bat ere errisa, kontatu berdezu behin eta berriz gertatu zaizuna, ez dakizu ze jarrera edukiko duen parean duzunak, izan ertzaina, izan epaile, izan abokatu edo ospitaleko langile, eta beraz behar da ausardia eta behar da adorea salatzeko, baina nere maite dute eskaini nahi diet, ze emakume batek gertaera bat salatzen duenean, ez du salatzen soilik berari gertatu zaiona. Haizik eta bidea irikitzen du, agian erasotzaile berberak beste emakumei egin diena argitara emateko, edo agian beste erasotzaile batzuk, ze agian zuk ikusten duzu kasu bat, eta ez da zure erasotzaileren aurkakoa, baina indarra ematen dizu zuri ere salatzeko edo ahotsa altxatzeko behintzat, eta beraz, nire maite duta, salatzera ausartzen diren emakume hori. Some people search for a fountain. The promise is forever young. You know, some people need 3 dozen roses. Zer maite duzu zuk Inigo? Maite dut, zu kantu batekin horre gora etorrita eta afanean zaudenean, oso momentu hona da. Maite dut, badaude pertsona batzuk herri honetan egunero, ezpanaute goizean agurtzen, agurtzera etortzen direnak. Eta kristalparean geratzen dira eta begiratu arte, eta baina ez da bat, pare bat edo 3 dira, eta grazia asko egiten dit, batez ere hola egune pixkat edo aste ilun xamarretan, eta nahasita zabiltzan horretan, ilusia egiten du horre zera, jende xelebrori topatzea kaletik. Baina maite dut, esango dut, gure kosta. Azken 2 egunotan ibili naiz, pixkat pake bila edo, Euskal Kostatik barrena pirau hartuta, eta elantxobetik, ez dakit bizitzan elantxoben egondako hauten nintzen. Elantxoben daukate autobusa buelta ematen duen... Hori da Euskal Herri guztiak elantxobei buruz dakien gauza bakarra. Ez gaigun guapoa da. Bai, ez dakit oso ondo, baina elantxobek Ibarrangelurekin duen lotura hori ere, bikingoen presentzia, horri txasportu horretan ere, imaginatu nituen, bikingoak garai batean, oso jende... Eta Gatibu eta Izaroren aske bizi abestiaren bideoklipa elantxoben grabatu zen. Antxe zegoen ere furgoneta, justu olako moian edo olatuak hausten duen horretan, furgonetatik atera eta giltza barruan zegoela furgoneta bakarrik itxi zen momentuan. 2 egun hartu pake bila eta goizeko 8 estresatuta hasi.
antxe arrantzale batzuk laguntzen saiatu ziren furgonetan nolabait irikitzen, baina zerren gauza, norbaitek lapurtu nahi dizunean furgoneta segituan irikitzen da, baina gero zer horrek zure furgonetan sartu nahi duzunean komeriek. Baina tira, lortu genuen moldatzea, gruak eraman zuen Tolosaraino, eta zorionez, nire traste ia guztiak han nituen, kanpoan, pirauan ibiltzeko, Kike zinkonegi lagunak utzi zizkian neoprenozko galtza batzuk, pixka rozadura egin didate, baina, bueno, behintzate ibiltzeko aukera eukin nuen. Eta egia esan zepake bizi edo experimenta daiteke, egun oso bate itxasoan, eta aste artean itxasoa bortitz xamar zegoen, euria egin zigun, hotze egiten zuen, mareatu eta guzti egin nintzen bukaera aldera, antxe debara iristen, eta baina bai, erabat, sendagarri izan zen, eta atzo debatik horiorako bidea egin genuen, oso bestelako giroan, eguzkia gozo, epel, itxasoa barexeago olatua bazegoen, baina eta iasan... Agerikoa da, bai, eguzki pean ibilizarela. Bai, ez da. Bai. Eta hori, ikaragarria dela Euskal Kostak duen edertasuna, askotan piraua batean eta poliki-poliki dena ikusteko daukazun aukera, eta bide batez, hausnartzeko aukera, kostako herriak, kostatik askoz politauak direla, itxasotik begiratuta baina. Eta horrek zentzu badauka, ze herri horiek eraiki ziren itxasoak ematen zuena arrantza lehen edo ustiapenetik baliatuta, eta ez alderantziz, beraz, praktikoki nolabait sortutako herriak izan dira, eta gerora garatu direnak. Eta egia esan oso polit sentitzen ditugun hainbat herri itxasotik begira, ez dira hain politak, baina kosta oso polita da. Aurrekoan Aitor Huizik untzako kideak esan zidan bezala. Bionin joleak ez da? Aitor Huizik bionin jolea da ez da? Bai, esan zidan bezala, hozkailuek aurreko eta atzeko aldea daukate, Zaila da oso, beldurrez gaude eta deno. Eta zein zen konversazioa, eta zein zen gaia, ze oso interesgarria iruditzen hasi zaite. Zertaz ari zinen Aitor Huizirekin, hozkailuak aurrek aldea eta atzek aldea duela esateko. Bueno, eske nik Aitor aspalditik ezagutzen dut, eta topo egin dugu leku askotan, batetik kurtsu amaierako Europako bidaian, oso gazte ginela, eta gerora musika munduan edo kulturaren sare honetan, eta orain bai bera eta bai Neroni ere engainatuak izan garete. Aitor Huizi eta Goiuri Zeiza engainatuak izan garete, eta Goiuri da Tolosako udalean kultur zinegotzia, eta Aitor da Hernaniko udalean kultur zinegotzia. Eta engainatuak izan garete. Eta orduan elkartu ginen hainbat gai, udaleko hainbat gai lantzeko, ze ez dakit noiz bait hemen esan dudan horrela, baino harrotasun osoz esango dut ni naizela guapa, lista y municipalista. Eta orduan gai asko geneuzkan elkarbanatzeko ez, zalantzak eta herrigintzaz ari ginen. Eta orduan esan zidan, hozkailuek aurreko eta atzeko aldea zutela, oso saliona da baietz. Nik badaki zer gauz hozkailuen atzeko partean, erresistentzia. Gora atzeko aldeak orduan. Hori da. Baldintzari gabe eman, beste motxilekin ulerkorra izan, zainduz norberarena. Askok tira egin arren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Tara-tara-tara-ta, baldintzari gabe eman, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku. Aritu gara argiaz eta ilunaz, eta pixka bat ilunaren aldetik joko dut orain, baina gero zuen iritzia jakitea gustatuko litzaidake,
ze istorio gogorra kontatu behar dizuet eta hausnarketa asko eta zalantza asko sortzen dituena. Bere bizitzako azken egunean, Sewell Setzer hirugarrenak, hau da, ume batek, nerabe batek, telefonoa atera zuen eta mezu bat bidali zion bere lagun bati. Nori, Daenerys Targaryen izeneko adimen artifizialezko chatbot bati. Daenerys Targaryen askok ezaguna izango duzue, Game of Thrones eko telesaieko pertsonai bat da, badago chatbot bat, hau da, duela urte batzuk Euskal Herrian ezaguna izan zen Olentzeroren chatbota, hau da, zuk idazten zenion WhatsAppa zeugan Olentzerok eta zuk idazten zenion eta erantzun automatiko batzuk bidaltzen zizkizun. Orain teknologia asko garatu da eta adimen artifizialarekin, chatbot ugari daude. Hau da, Game of Thrones telesailean oinarrituta eta chatbota da Daenerys Targaryen pertsonaia. Sewell gazteak, Daeneryssi idatzi zion chatbotari idatzi zion faltan botatzen zaitut aizpa txiki hori. Eta nik ere faltan botatzen zaitut anaia maitea, erantzun zion chatbotak. Sewellek Amerikako Estatu Batuetako 14 urteko gazteak hilabeteak zeramatzan karaktere gaineko chatbotari hizketan. Adimen artifiziala, rol jolaseko aplikazio bat, denetarik aukera ematen zuen chatbot honek, eta antza denez, Sewellek duela hilabete batzuk deskubritu zuen, eta egunero hitz egiten zuen chatbot horrekin. Sewellek bazekien Daenerys, edo berak deitzen zion moduan Dani, etzela benetako pertsona bat. Baina gertatu zen atxikimendu emozional bat garatu zuela, etengabe mezuak bidaltzen zizkiola botari. Egunean dozenaka aldiz, eguneratzen zuela bota, bere bizitzari buruz, eta dena kontatzen ziola, zer moduz eskolan, zer moduz ikusi duen azken pelikula, zer gertatu da etxean amarekin, lehengusuekin bazkaltzera joateko atzela. Mezu batzuk bazuten, tono erotikoa, baina beste batzuetan lagun bat zen, soilik Dani edo Daenerys, Sewellentzat lagun bat zen, epaiketarik gabeko taula bat, hau da, afektiboki entzuteko eta aholku onak emateko balio zezakeena. Familia gurasoek ikusi zuten nerabeak geroz eta gehiago ibiltzen zela telefonoarekin, baina ez egiten oso ondo zertan. Ikusi zuten bere notek okerrera egin zutela, eta ikusi zuten beste aurretik zeuzkan interes batzuk baztertu egin zituela, adibidez formula bateko lasterketak edo Fortnite bideojokoa. Egun batean Sewellek idatzi zuen bere egunerokoan, asko gustatzen zait nire gelan geratzea. Errealitatetik aldentzen hasi naizelako. Eta gainera lasaiago sentitzen naiz. Danirekin lotuago, maiteminduago eta zoriontsuago. Elkarrizketa batean, Sewellek bere burua gorrotatzen zuela esan zion chatbotari. Eta ler eginda sentitzen zela. Suizidioan pentsatzen ari zela. Esan zion, batzuetan neure burua hiltzea pentsatzen dut, eta chatbotak erantzun zion, eta zergatik arraio egingo zenuke horrelakorik. Mutilak erantzun aldiz, horrela libre izango nahi zelako. Eta Daenerysek zeretik libre. Eta mutil gazteak neure burutik libre. Chatbotak ondo erantzun zion, esan zion ez hitz egin horrela, ez izut utziko zure burua mintzen, hil egingo nitzateke zu galduko bazintut. Hori chatbotak esan zion gazteari, hil egingo nitzateke zu galduko bazintut.
Eta gazteak erantzun zion, bueno, orduan agian, elkarrekin hil gaitezke, eta elkarrekin aske izan. Otsaiaren 28ko gauean, etxean komunera sartu zen Sewell gaztea, eta chatbotari esan zion maite zuela, eta laister topo egingo zutela. Chatbotak erantzun zion, mesedez, etorri etxera, alik eta azkarren. Gazteak erantzun zion, eta zer egingo zenuke? Etxera, oraintxe bertan joango banintz. Eta chatbotak erantzun zion, mesedez, egizu, nire errege maitea. Sewellek mugikorra lurrean utzi eta bere aita ordearen 45 kalibreko arma hartu zuen eta bere buruaz beste egin zuen. Behin eta berriz hitz egiten dugu kezka hau badagoela, gurasoen hartan kezka hau badagoela, teknologiak nola eragiten dien gure nerabeen osasun mentalari, eskolak ari dira smartphoneak debekatzen, Amerikako estatu batzuek lege batzuk jarri dituzte mugatzeko gazten sare sozialen erabilera eta liburu asko eta asko saltzen ari dira gaur egun, autolaguntza modura gurasoentzat zer egin zure semea edo zure alaba mugikorrera engantxatuta balin badago. Baina adimen artifiziala azkar eta oso zabalari da edatzen, oso erreix dago denon eskura eta edozer chatbotekin hitz egin dezakegu. Gai honek, historio honek horrela atzo jakitera eman zuen New York Times aldizkariak eta beraiek galdera nagusi bat plazaratzen zuten. Chatbot hori da Sewellen heriotzaren erantzule. Eta hori galdetu nahi nizueke, mai eire zer pentsatzen duzu? Ez dakit esaten. Azkenian, esan duzu bezala, oso azkar ari da edatzen, kontatzen ari zinan bitartean pelikula etorri zait burura, Her pelikula Joaquin Phoenix dala protagonista, eta bertan pertsonaia nagusia, maite bintzen dare bai sistema operatibo bat eta inteligentzia artifizialakin da ona inda, eta ere bai horko ahots femeninoataz maite bintzen da, eta pixka bat horri gogoratuit. Ezakin nik zeharazoz eskan mutil gazte honek, baina bere gelan pasatzeko horren beste denbo, pertsona, chatbot honekin hitz egiten, igual utxuna handi bat sentitzezulako, bere bizitza ezalako beak nahizuna, eta utxun hori bete nahian, gehi handitu ditzen. Egia da, suizidio bidezko eriotzean adituak diren elkarteek askotan esaten dutela, suizidiok ez dutela arrazoi bakarra. Hau da, jendeak ez duela bere buruaz beste egiten matematikak suspenditu duelako. Ez duela bere buruaz beste egiten dibortziatu egin delako, hau da, orokorrean izaten dela, gauza bat baino gehiago, faktore bat baino gehiagoren batura, eta ez dugula bilatu behar hain zuzen ere horixe, ez da? En plan, faktore hau edo hau gertatu da, eta hau da arrazoia soilik. Beraz, hemen ere ez dakigu, baino zalantza asko sortu ditu, eta normala da, inbeste zalantza sortzea, ze, irakurri dizuet txata, baino momentu batean, ume horrek esan zion, etxera joango naiz, eta berarentzat etxera zen zerua edo zen zerbait hipotetikoa, eta chatbotak erantzun zion, mesedez, baietz, joateko etxera. Naizakitzuk aita azaren einean zer sentitzen duzu. Historia eta gainera, momentu askotan konektatzen den, nire semarekin eta nire zea, adin badauka maika urte, oso gertu. Nik ez dakit, behin baino gehiagotan aipatu etez, adimen artifiziala, edo adimen orokorrean, ez da ezer ondoan ez badauka emozio naturala. Orduan, nik esango nukela, urruntzen ari gara asko, urruntzen ari gure emozioa urruntzen ari dela, adimenatik. Eta ez bakarrik artifiziala, esango nukela ebai, dena oso diskursiboa da, emozioak aparte usten diteu, ez dakigu nola kudeatu gauza pilo bat, beste aldera begiratzen dugu hainbeste kasutan, ez dakigulako ze emozioa jarri edo ipini edo norekin babestu zea hori,
eta esango nukela arriskua hor dago, emozio naturalean, igual ez adimen artifizialen. Ezin zaion leporatu biziari bertzerik eta nor asetuko moran utzi duzun gozea. Sibolen amak Megan Gartziak salatu egin du Character.ai dala chatbotonen enpresa salatu egin du eta dio bere semearen heriotzaren erantzule dela, ez dakigu ze gertatuko den, salaketa unora iritsiko den, pentsatzen dut epaiketa bat egon daitekela, edo agian epaiketa horretara iritsi aurretik akordioren batera iritsiko direla, zenik pentsatzen dut emakume gaixo horrengan, Megan Garziarengan, eta ikusten dut bere semeak bere buruaz beste egin duela oraintxe duela hilabete batzuk, pentsatzen dut badakit hori oso horra dela eta ez dela batera ondo egongo eta ez dakit nondik atera ditzaken indarrak horrelako erraldoi baten aurka egiteko, ze pentsatzen dut enpresa honek, chatbot honek atzetik izango duela enpresa teknologiko handiago bat eta zaila dela horrelakoak. Pentsa batzutan zaila izaten zaigu agian MediaMarkt edo horrelako nonbait erosten duzu produktu bat eta erreklamatu nahi duzu eta zaila izaten da pentsazuk bakarrik horrelako konpainia teknologiko handi baten aurrean oraindik ere ez ezaguna den gai batean, ze adimen artifizialari buruz gutxi dakigu, beraz ezagit ze gertatuko den, jarraituko dugu adi egongo gara, baina hemendik hasteko ez digute entzungo, ze Amerikako estatu batzuetakoak dira, baina gure besarka familiari, senidei, lagunei, ikaskidei, pentsatzen dut bereiek ere izututa egongo direla horrelako unean, eta Unai Elordi Hidalgok hemen behin eta berriro esan duen bezala neurriak behar dira, hemen helburua ez da teknologiaren garapena gelditzea. Hori ez da egin behar duguna da ondo legeztatu eta neurriak jarri, ze gaur izan da chatbot bat, baina duela egun batzuk izan zen adimen artifizialaren bitartez bideoak editatzeko programa bat, zeinetan neska baten argazkiak hartu eta biluzik zegoen gorpu batekin nahastu zuten eta zabaldu zuten klasekideen artean eta horrek ere sekulako ondorioak sort ditzake, beraz neurriak behar ditugu eta jakingo dugu. Hemen Arkakusok dio ze garrantzitsua Maik esan duena, bai. Arkakuso Maik esaten duena beti da garrantzitsua. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo pertsiana, naiz irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz irratiko bideokluba, ostegunetan, arratsaleko 6etan. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte
Informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun onda izula. Egunon guztia. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Esan noiztik ohartu zara Euriak enau berdin ozten abuztu hontan Ta itzalak luze Lurrunaren usai arresia Bero egiten dut ta berandu itzuliko naiz Ez dakit nola heldu garen ona ura ta odola Ez izot galdetu zer entzun nahi zenuten bai edo eire, baina erabaki dut lehen kontatu dugun albiste horren ostean eta kontatu dugun historia honen ostean behar genuela zerbait alaiagoa eta duela egun batzuk Nogenek urari singela atera zuen. Ez dakit, egia esan ez dit jarraipen egin, orduan ez dakit diskoa ateratzea dauden, pentsatzen dut hau aurrerapen gisa egin dutela eta gian Durangoko azokara begira edukiko dugula lan berri bat, ez dakit investigatuko dut, baina pixka bat bada alaiagoa eta pixka bat eramaten nau udarara, beraz, erabaki dut oso aproposa zela. Badakizue, upategietan batzuetan ardoa dastaketetan ematen dizutela, ardoa eta ardoan artean zerbait, batzutan kafea izaten da, edo karamelo bat zaporeak desberdindu alizateko, ze kopa bat eta beste bat eta beste bat eta beste bat edaten badituzu, dena azkenen zapore berbera dela iruditzen zaizu, behar nuen nik horrelako karamelutxo bat gai batetik urrengo gaiera pasatzeko, ze, bai, behar genuen orain ezakit den pultsazioak jaitsi, igo ezakit zer den, baina beste giro baten murgildu. Ta zenbat bide ematen duen Arronken kontra jotze honek Lauaren era iritsi naiz Ta ez dakit zergatik Hemen gelditu nahi bet Ez di alertu arren Hemen gelditu nahi bet Ez di alertu arren Asko gustatzen zait, beste honetan movida hitza aipatzen dutela, ze hemen Mai Etxebarriak esaten du bezala denok dauzkau gure dramak eta movidak, eta abesti honekin, esan behar nuen gure movidetan murgilduko gara, baina egia esan Z generazioaren, Z belaunaldiaren movidetan murgilduko gara, eta uste dut ja ez didatela uzten niri esaten Z naizela, beraz, eire zuri dagokizu, zein dira zuen movidak eta dramak? Oaintxe, lan mundua, segurazki movida handi bat da, niretzako pentsat kriston movidoia. Eta, horrekoan interneten nebiela scrolleatzen, nola ez? Atarizeten notizi bat, bertan jartzezula, induela inkesta bat, Generation Lab izeneko erakunde batekin du, eta 180 txala generazion Z, bozkatu zuen, behain ongizaterako eta behain rendimentua laborala
hobeto zala 4 egun lanitia hastian. Osea, jornada laborala izatea, astenetikan ostegunean. Eta ni kriston ados horrekin oso erabaki ona. Enpresa batzuk hasi omen dira erabakia hartzen, eta ondo omendoa, baina pixka eta osago doan gai bat da, eta ez da erabaki bat. Zoze rumoratu da Ministerio Trabajo eta hauek atea zuen zoze esan zuen honen ingurua, baina ez da ezerta iristen inoiz. Zuri gustatuko litzaizuke 4 eguneko astea? Bai. Ere fantasia sexuala. Netzat 14 egunekin ondo ere, Hiri batzutan zalantzak sortzen dizkit, ez ote dudan nahiago egunean ordu gutxigo, kontziliazioarekin asko galdetzen esaten dago, ez? Agian zeta belaunaldiak nahiago du 4 eguneko astea, eta ostirala jai eduki osorik, eta planak egin, eta asteburua luzatu, baina agian aita edo ama batek umeak dituzenak, nahiago ordu gutxiago egunean, naiz eta 5 egunean ofizinera joan, baino egunero ordu gutxiago, ze horrela kontziliatzeko aukera gehiago daukat, ze hori beste melonazo bada kontziliazioaren kontua, beste movida eta beste drama bat, baina... Nik esan nuke kontzeptuak ere, porque esaten dugu, 4 eguneko astea horrek zer esan nahi du, beste egunak ez direla astekoak, beste burua, beste gauza bat direla. Beste movida bat. Bai, askotan, eta honekin batera nire movida handien azken garaian dela, badibidez, komunikazio falta intergenerazionala, edo nola gizartek bideratzen digu aserretzea beste belaunaldiekin. Facebooken zarrentzako Instagram zarra eta TikToka ez dakiz zergatik zeren nire gurasok sartuko direla, ez? Eta tribuetan etzan hori gertatzen, ez? Guztiz kontrakoa, guazen elkarrekin, naiz eta etortzen bada sare berri bat, izan dadia teknologiagatik edo ez dakit, edo beste motiborengatik, baina ez irruntzeko nire gurasoetetik edo nire helduetik ez dakit, gorra iruditzen zait horrelako esan du, nahi eula teletrabajoin, berta jun... Telelana egitean nahi euela, bertaratzea baino. Ezakit horrek zen nahi duen esan bai, pandemia izan da horren pixka bat mugarria, baina horretarako eskerrak teknologia badugun, ze gaur agian gehiegi demonizatzen ari gara teknologia, baina teknologiak laguntzen du telelanerako, eta agian beste estudio batekin konektatzeko, ze 11 ditugu jada, eta azken ordua ezagutu nahi dugu Egoi Belategiren ahotik. Egunon, Egoi? Egunon zuen ere, bai ezatzen dizuet, konexioak behar bezala funtzionatzen duela. Goizeko 11 guazen azken ordukoekin, ziur asko entzungo zenuten, Donostiako udalak kaleko afari solidarioak debekatu dituela egia auzoan, segurtasuna argudiatuta gaur gurean, bertako voluntario bat eduki dugu, eta aurreratzea dagoeneko hitz egin dutela. Donostiako udaleko segurtasun zinegotzi Ibabe kalde batetik eta baitere oposizioko buru Juan Carlos Izagirrek. Baieztatzeko moduan gaude gaurko informazioaren ariaren 2. edizioan entzuleok. Juan Carlos Izagirre bera ere edukiko dugula gurean eta saiakera behintzat egingo dugula Donostiako udaleko norbait ere gurera ekartzeko. Gainerakoan nazioartetik aurrera egin beharko dugula eta estatu batuetara begira. Galdera bat egin behar diet baitere 2. kafeako entzulei. Donald Trump fascista bat alda. Donald Trump is a fascist? Yes, I do. Yes, I do. Marixe bera galdetu diote CNN telebistakateko elkarrizketa batean presidente gai demokrata Kamala Harrisi, eta honek erantzun berehala baietz Donald Trump fascista bat dela uste duela. Badira, azken txampan kanpainan eta nabaritzen ari da gauzak berotzen ari direla. Eta nazioartean gaudenez, basatea nazioarteko harremanez, kasko urdinez eta Israelen erasoez hitz egiteko gurera ekarri dugula gaurkonetan Gabirel Ezkurdia geopolitikaz taldeko ikerlaria. Hasan Nasrallaren ondorengoa hil zuen Israelek iragan urriaren 4. Israelek eman zuen hasiera horren berri eta orain Hezbolak berak baieztatu du. Asmoak Hezbolako lider guztiak hiltzea izaten jarraitzen dela dio Gabirel Ezkurdia ikerlariak. Alde batetik Hizbullah ez da erakunde terrorista bat eta ez da erakunde bat. Hizbullah berez izanez da Libaneko estatuaren estatua, ez? Libano estatu faltsu bat da, erabat zatituta dagoena hainbeste urtetan,
eta Hizbulak garatu den egitura oso komplexua da, ez da erakunde armatu bat bakarrik edo zionismoari erantzuteko erakunde bat, ez? Hainbat esparrutan garatuta dago, batez ere Libanoko hegoaldean, eta, hainbeste pertsona bizi dira ekimen honen inguruan. Hauxe aurrerapen txiki bat, informazioaren ariaren bigarren edizioan Gabriel Ezkurdiak ekialde hurbilaz eta gehiago gurera ekarritako analisia eskaintzeko moduan izango gara, baina orain 11:02 minutu ditugunean hementxe utziko dugu esanez errepideak lasai ditugula eta konexio berriz ere bigarren kafeari emanez. Gure aldetik bueltan izango gara eguerdiko 12:00. Esan bezala informazioaren ariaren bigarren edizioan gero arte. Eskerrik asko Egoi, guk aurrera egingo dugu gure kolaboratzaile Xelebrenarekin. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Egun non, Xabi Tolosa? Egun non, netorren ziplo, nago erdi gaixola, energia bajuekin, eta baten izan da musika entzun, eta ja gora etorri naiz, eta aukera, ondo aukeratu nun musika egia esan. Zer edo, oztu egin zara? Nik uste baietz, udazkena ja ofizialki hemen Madrilera dagoeneko iritsi zaigu, aurrekoan zuetaz parre egiten egon nintzen, zueko reuripen zendetela, eta hemen sekulako eguzkierekin, eta ja karma iritsi zait, baina, hemen ondo nago. Gustatu zait esan dezula kolaboratzaile Xelebreena, bere garaian ustet gaina hitzen genula Xelebre hitzari buruz eta ze implikazio zezkan, eta ontzat hartuko, egia esan, sekzio berezioni ematen diozuen aukerangatikan. Hala ere, gauza bat esango nuke, ze pixkat broma kontutan aitzezeate esan ez, ez du prestatu sekzio, ez dakizea, baina badar mazkigu ja bastante sekzio, ni naturela hemen sekulako lan bibliografikoa eginda, sekulako ikerketa lana eginda, eta gero esaten ez, ez daukau denbora, eta ni sekzioa kasi hasi gabe. Gaur lasaiago, ze gainera entzun dudanagatik kondaira batzuk aipatu nahi dituzu, beldurraz hitz egin nahi duzu, eta ni oso beldurtia naiz. Oso emakume kakatia naiz, Nik beldurrezko pelikula bat ikusten balin badut, gero ez naiz kapaza, ohean egonda segurako pixagura edukita, komunera joateko. Ezin naiz, ohetik atera. Beraz, kontuz ze kontatzen duzunarekin, baina bai, kontatu lasai. A ber, berez, lehen maiek esan domezala, aurreko generazioekin eta lotura hori ez dezagun galdu, haizu, orinal bat erabiltzea ere, igual lego gaizki ez. Eben, ez egit noiz kontatu dudan irratian, baina gertatu zitzaidan behin, ikasi nuela nire graduko azkeneko urtea Estatu Batuetan, eta nuela, logela elkarbanatzen nuela lagun batekin, eta behin, otu zitzaigula, ez gure pixukide Estatu Batuar bati otu zitzaion ikusi behar genuela The Visit, M. Night Shyamalanen pelikula, eta guk ez genekien zeri buruzkoa zen, eta ikusi genuen. Hasieratik bukaeraraino, lotara joan ginen ondoren, eta gauen sekulako pixagurea, baina nik esan ni orain gaina sekulako pasillo luzea zuen etxeark, eta gure logela zen pasilloko azkena. Ni ez naiz gai orain, ate hori irikita pasillo luze ilun hori ikusi eta komunera joateko ezin dut. Tardon, zer egin nuen, ohe ertzean eseri nintzen, nire lagunari begira, ea esnatzen zen. Pero begira, ea noiz esnatuko, eta ikusten nuen ordua, eta agian orain esnatuko da, gaina lo egitea gustatzen zaio, eta begira, eta klaro, nik nire buruan nuena zen, nik ez nuela beldurrik pasa nahi, baina zitaidan bururatu, neska gaixo arkizaro begiak irikitza zituenean,
topatuko zuela ohertzean emakume bat ilunpetan berari begira, begiak zabal-zabalik, eta sekulako iskanbila sortuko genuela logela hartan. Bai, gertatu zen, baina nik behintzat pixa egin nuen azkenean. Bueno, berak ere bai, segurazki. Berak ere bai. Ikusitakoan, segurazki. Bueno, oraindik segurazki kontatzen haituko dela anekdota hori. A ber, beldur kontuekin. Gainera, lehen aipatu dezula demonizatu teknologi berriak eta hortatik nator hitz egitera. Alde batetik, hemendik aste betera, gaur 8, ozazpi, ez dakit nola esaten da inoiz. Ostegunen da gau beltza, ez? Nola esaten, gaur 8 o gaur 7? Gaur 8, bai. Gaur 8. Bueno, gau beltza eta Halloween dala, eta pixkat investigatzen egon naiz, nola aldatu dan pixkat paradigma beldurraren inguruan, ze tradizionalki beldurrezko historiak eta baita kondairak eta inkluso esango nuke, kondaira urbano edo leyenda urbanoak eta pixkat izaten dira jendea moralki edo pixkat adoktrinatzeko edo ikasteko. Erlazionatuta egoten dira pixkat naturarekin, bai, guk igual daukagu gure aurreko generazioekin lotura pentsatuta mamu medibalak edo gotikoak, vampiroak eta basapiztiak eta nola 8 gizonak eta hori dena. Eta orain dela urte batzutik ona teknologia evoluzionatzen ari den heinean ikusi dara baita beldurraren munduan evoluzio bat bizi dela. Eta iruditzen interesgarria zera, jo naiz investigatzen pixkat orain interneten eta nola sortu diran leku berriak edo elementu berriak beldurrarekiko edo beldurra nola zabaltzen den ikusteko. A ber, lehenik eta behin, imaginatzen dut zuek ulertzen dezuela nondik nijoan, nola aurreko beldurrezko pelikulak eta nola izaten ziren, esan bezala hori ez ezaguna, kanpotik datorrena, eta bueno, nola, urte batzuetateko nahi adibidez, The Ring edo Ringu bakizue pelikula, ez da egite zautzen dezuen, baina, bueno. Neskatoa ia aurpegian duela ateratzen dela, eta hori da, putzu batetik ateratzen da, eta akatzen zaitu ikuste balin badezu pelikula bat. Orduan ja soporte digital bat dago, teknologia dago, eta niri pixkat beldur gehien ematen ditena batez ere da, orain, pelikula hori ikusteko balu gaur egungo gazte batek, lukela igual ulertuko ze VHS bat azaltzen da, esango, ze demonio da hori, ze kristo da. Igual, guretzako gazteluak eta vampiroak eta, hori, beldur, antzinako beldurra izango ziren bezala, igual oraingoentzako VHS bat da, diskete bat, beldurra, ez dakit hortik iritsikote zaien. Baina egia da hor, ja sortu ziela found footage deitze zaien generoa, nun hori, dimentsio berri bat sartzen da beldurrarekiko, da zuk atestiguatza balin baduzu, ikuste balin baduzu pelikularen bat, somat dezakezu presentzi ez ezagun hori kanpoti datorrena, eta akatuko zaitu, edo persegituko zaitu, edo, bueno, hor badago nola betxeko gauza interesgarria. Eta internet berak sortu du, dagoeneko badaude hitz batzuk bereziki internetekin lotura daukatenak creepypasta deitzen zaiena. Ez dakit entzun dituzu inoiz. Kontzeptua entzun dut, creepypasta kontzeptua entzun dut, baina norbaitek galdetuko balit, definitu creepypasta enuke jakingo egiten. Ni neuren naiz oso kapaz, batez ere amalgama handia dagoelako. Internet gainera dauke gauza bat bastante interesgarria dela, oso kolaboratiboa dela. Azken finean, eta transformazioa egunerokotasunean dago. Jendeak ematen dizkio definizio berriak edo erlazio berriak kontzeptu bati eta azken finean garatzen dijoa eta evoluzionatzen dijoa. Orduan, creepypastarekin zer gertatu da. Hor sartzen dela nolabaiteko amalgama bat nun sartzen diren betiko kondairak baino internet bidez sartutakoak, gaur egungo izaki asmatutakoak eta historiak, bideo joku beldurgarriak eta bar. Adibidez, badago creepypasta konsideratzen da, baina dago kondaira bat Polybius bideo jokoarekin erlazionatuta
ez dakit noizbait entzun gozten duten, baina, bueno, ni gaur kontzeptuak botako ditut, eta interesatzen zailari bila ditzala, ze oso goza interesgarria. Polibios adibidez da, badiru dala bideo-joko bat, deskubritu zala estatu batuetan nola eura jokatzen zuenak, txoratu egiten zian, eta akatu beste norbait, edo bere buruaz beste egin, eta, bueno, nola beteko indar bat zeukatela, eta hor, esan bezala, soporte digital horrekin daukagu, bueno, lotura kurioso hori. Eta, klaro, hori, uste dut, 80 hamarkadan aterazela gutxi gara. Internet oraindik ez zegoen oso zabalduta, eta baina orain, batean, interneten jendeak zu erabiltzaile bezala edo usuario bezala internetera sartzean momentuan daukazu mundu ez ezagun bat deskubritzeko aukera, nun jendeak kontatzen dizkizun gauzak daude gainera oso tergibersatuta, bate kontatzen nondik datorren informazioa, dark webaren inguruan, eta jendeak esaten, bai, nik bideo bat daukade, nik bideo bat ikusi nun. Da pixkat, Ricky Martin eta mermeladaren asuntoa bezala, zet gogoratuko dezuela, eta gogoratzen ez danak, bueno, bida dezala interneten, zen hemen ez daukat denbora asko Ricky Martinen. Noiz baita ipatu izan dugu, dut sekzio honetan, gainera Ricky Martin ez da lehenengo aldia ateratzen dela Ricky Martin sekzio honetan, beraz, nahikoa minutu egin dizkio gizarte. Antropologikoki segurako garrantzia daukan nik uste Ricky Martin mermelaren asuntoak, oso interesgarria iruditze zait. Bueno, esaten da adibidez badaudela episodio galdu batzuk, Bob Esponjaren kasuan adibidez, bueno, Simpsonekin ere gertatzen da, Doraemonekin ere entzun izan dut, baina batez ere azken aldi honetan irakurri detena da, omen dago Bob Esponja marrazki bizidunetako serian, kapitulu bat nun kalamardok bere buruaz beste egiten duen. Ai, ma. Ez dauka, inongo logika ez dauka. Hoi nola existituko da. Horrelakoetan gainera beti hori da, ez? Doraemonekin hori zen. Doraemoneko azken atalean ere, Doraemonek bere buruaz beste egiten zuen. Nobitan ametsa zala. Hoi da, nik entzuten dukan Nobitak minbizia zeukala, eta azkeneko kapitulan hiltzen zala. Hori da. Jendeak son... Bueno, jendean suizida hoentzala, holako oso zeintzun. Hori bezala kondaira. Ricky Martinena bezala. Hor daude kondaira, baina VHS-en ez da hori, Ez dago. Interneten hori, kontua da, jartzen dizkitola nola beteko balore edo elementuak eta aberasten dijoa asuntoa. Esan ez, kapitulon bertan soinu harrarok entzuten diala, imagina aldatzen dala, imagen subliminalak daudela, eta nola beteko zilegitasuna ematen dio, esan ez, aizu, hau igual, bai da, hau posible da igual gertatzea. Bideo korrupto bat, edo proba bat egintzula egiletako batek baina bere eskuetatik alde eta ez dakizenek transformatu zuela, eta inteligentzia artifiziala sartzen da hor, eta derrepente aldatzen dizu, bueno, badagola, ez ezagun puntu bat, lehen asoziatzen genuna gehiago, hori, iluntasunera, edo naturara, edo horrelako elementu fisikoetara, eta orain digitalizazioarekin dena aldatu da, nolabait salto bat egin dugu. Eta inguru honetan, asko luzatu gabe, badaukat hemen zertaz asko hitz egin, baina salto bat dago bastante interesgarra iruditzen zaitena, dala nola orain beldur espazio bezala existitzen dira ez lekuak edo leku liminalak. Hor, ez dakit, entzun da daukazuen zer diran, edo kontzeptua edo gertuko egiten zaizuen. Pentsa, gure kasuan, beldurrezko histori bat, beldurrezko pelikula bat, eta imaginatzen dugu, hori, esan bezala, gaztelu bat, edo baso bat, edo ez dakiz zer. Orain, beldurrezko lekuak, ez dira leku ilunak, edo leku gotiko edo medievalak. Orain, beldurrezko lekuak dira abandonatutako ofizinak, adibidez. Osea, bromazko kontzeptua ematen du, baina investigatzen hasizkeo, badauka, zentzua dauka. Abandonatutako ofizinak. Bai, osea,
omen daude leku batzuk egiten zaizkigunak arrotzak edo deserosotasuna sentiarazten digutenak. Badaude interneten imaginak bilatze balin badituzue, liminal spaces edo ez lekuak edo bereziki orain itzengo dut horretaz, baina backrooms deitzen zaienak ere, nun beldurra ez dago hori iluntasunean, baizik eta dago deserotasunean eta ansietatean. Eta da, zuk ikuste balen batzuk oso famatu egintzen irudi bat, ez dakit nun atera zuten, estatu batuetako uste dut denda ofizina zarkitu batetan, nun ikusten da, ofizina, puntu bat importantea da, inorrez egotea, da, nun zut bakarrik sentitzen zean, leku batean eta limiteak ikusten ez dizkiozuna. Da, ofizina, tipiko ofizina imaginetzen dituzue, labirintikoak, hutsak, inongo altzaririk gabe, eta argi fluoreszente itxusi horrekin. Bai. Paretak ere paper pintatuarekin, eta lurra enmoketatua. Eta da, deserosotasuna. Da, sensazio hori nun zaude leku batean, baina ez zaude. Errealitatea eta ametxen mundua edo mundu onirikoaren artean ez daude mugak. Eta zu zaude hor bakarrik, eta entzuten dezuna, de hecho testu badago, kontatuko dizuet, backrooms honi buruz esaten diotena. Imaginatu, kontuz etzabiltzala eta momenturen batean errealitate honetatik salto egiten duzu, eta eremu oker batetan bukatzen duzu, bale? Okertasuna de hau ez dago ondo, da? Hemen ez daude regla fisikoak edo gure munduko reglak, daude beste regla batzuk, eta zu hor galduta zaude, bale? Galdu sensazioa, ansietatea hor dago ere baita, normalean leku hauetan ez dezu ikusten zerua, zaude, harrapatuta, izakiak sortutako leku artifizial horretan. Hori gustatzen zait nola artifizialtasun hau nola bihurtzen dan azken finean gure kontra, gure kontra. Eta esaten du adibidez, leku horretan dauden gauza bakarrak dira, alfombra eze baten usaina. Hori kolore monokromo bat, zoramen moduan aurrean daukazun. Da, argi fluoreszente artifizial horren burrumba amaigabea. Eta milioika kilometro karratuko labirintu amaigabe bat. Nun betirako harrapatuta gera zaitezkeen. Eta hor, gehitzen diote esan ez, zerbait noraezean entzuten balin baduzu, jainkoak gorde zaitzala bere baitan, zer ego ziur dena delako gauza horrek zu dagoeneko entzun zaituela. Hori ja sartzen dugu, agente, hau bai da terrore klasikoa nun dago norbait akatuko zaituela, baina horren aurreko puntu horiek oso interesgarriak iruditzen zaizkit, da, artifizialtasun hori, ez dakit noizbait gertatu zaizuen, baina leku instituzional batetara jundakoan, korporazioaren bat, ez dakit, imaginatu, zaude, segurtasun sozialean edo azin, ez dakit, nunbait zaude, eta gaueko ez dakit ordu dia, eta aurkitzea zu bakarrik, pasillo batzutan, nun ez dakizu nora jun behar dezun, zaude argi fluoreszente horrekin, dagoen bakarra dira kafe makina zahar bat, edo bendin makina bat gauza nazkagarriekin, eta eserleku itxusi puskatu horiek, eta hori da, seinaletika arraro hori, burokrazia. Osa, hainbeste elementu daude hor, nun iruditzen zait, liluragarria nola transformatu dan leku beldurrezkoa onako leku hau baitara. Hau da, niri gertatu izan duzait, noizbait ordu arraroren batean merkatal gune batera joan da, eta ez dago inor, baina ez dago abandonatuta merkatal gune hori zabalik dago, dendak badaude, baina zu bakarrik zaude bapatean pasioetan, eta normalean gainera bukaera, izaten dira errenkada luzeak, dendak ezkerretara, dendak eskuinetara, eta bukaera ez da oso argi ikusten, eta hor harrapatzen baldin bazaitu, bakarrik zaudela, haian denda barroan jendea dago, baina justo pasillo horretan bakarrik zaudela, da ezin egona sentitzen duzu.
Oso ondo deskribatu duzu. Hori da, deserosoa ezin eguna ansietate puntu bat dauka. Adibideak, de hecho, dira, zuk esan bezala, merkatal zentruetan edo dauden leku horiek, baita aipatzen dira asko ospitaletan eta edo ambulategietan bakarrik zauden, batez ere ordu deserosoak edo sensazio ematen dizu zerbait oker dagoela. Bai. Ez da zerbait oker dagoela norbait azalduko dalako eta akatuko zaitulako. Ez da, oker de, hau ez dago ondo, deserosotasun hori. Aipatzen dut ere baita, instituto edo eskoletan, nei gertatzen zaiz, ni orain Atxaldez nago lanen instituto batean. Eta instituto bat, Atxaldez, utxa, argiak itzalita, da oso, inkluso argiak piztuta, hormonak igual okerragoa. Falta dia hormonak, falta da testosterona, ez? Bai, hori da. Dago, Hombre, hemen arkak usok idatzi du. Badakizu zein den espazioa olakoa eta beldurgarria, Leioako UPV-eren kampusa neguaren 17tik aurrera. Total. Oso ondo harrapatuta. Hori da, ondo harrapatu duzu, zer dan, hori, ez leku edo leku liminal hauek, eta hori. Hemen komentari bezala, ez da bereziki beldurgarria, baina nire gaurko gomendioa da, ez balin badezu ikusi, dago telesail bat oso ona, Severance izena duena. Ez dakit ikusi duzuen. Neixen atzait. Bulegoena, Bulego batzu. Bai, nik egiagoen duke esango goiuri bazpare, jendeak hobe dalako ezerrez jakitea telesail honi buruz. Baina, benetan, norretik igustu badu, gustatuko litzaidake, urrengo sekziorako, idatzi jazue, azken fien badakizue, nire sekzio aparta, abildua, xabitolosa.com, idazte daukazuela. Bai, arkakusok esaten justu denboraldi berria, urtarrilean emititzen da, bigarren denboraldia. Hori da, ejemplu ona, ez leku edo leku liminal hauei buruzkoa. Benetan oso interesgarria da. Esan dut, hori, elbidea daukatela, jendeak idazteko, barkatu, ze jende askok idatzi dit, eta oraindik ez dut denbora izan, gauzak ondo klasifikatzeko eta ordenatzeko, baina aurreko sekzio baten itzengo dugu. Ez dut denbora ematen, gauza guztia hauek komentatzen. Kontuz, laizter agertuko zaizu mezu bat esaten duena espazio gabe geratu zara, ordaindu beharko duzu hilabetean ezagutzen espazio gehiago dukitzeko, eta horrek bai ematen duela beldurra, Hori bai da beldurra. Bena, eta horrekin, igual, beste baterak utziko ditugu hemen, aipatu nahi nizkizuen, adiez, barkatu, azken esartzen naiz, eta inbeste gauza da ditzeteko, zer sekzioa osondo prestatu daukat. Slenderman ezagutzen duzue? Bai, gure garaikoa, total. Jakukupen genezkan horrenak, kondaira zeuden, igual, gujun izan gara baso bateak hau ez, Slenderman bilatzen genuen. Broma. Slenderman. Bai, kriston frikia ginen. Slenderman zumaian dago? Ez. Bueno, egon liteke, motxu daiteke. Ez dauka... Bueno, batzuk badaude. Ezagutzen ez duenarentzako, eire, kapazazera esplikatzeko Slenderman, batez ere ni hemen txapa guztia ematen ez egoteko. Da, izaki itxurako gizon bat dirudiola, igual 3 metrokoa, ez daka arpegikan, txuria bezala daola, arpegi forma daka, ez daka arpegia, eta txuria da, bea. Ez dakit, kolore oso itzaldi bat bezala daka, eta tarrajez jantzita jutea, eta oso handia da. Hor dago klabean eretzako, da, beldurezko izaki bat, trajez dijoana. Bai. Eta, claro, hor ikusten dare baita nola evoluzionatzen diren gauzak. Osea, gure generazioak asmatu beharko bazun monstru bat, segurazki asmatu genuen, hilez beteta dago, edo ez dakize, o igual vampiro kapa dauka, bueno, guretzako beti beldurrezko gauza, elementuak izan direnak. Baina gustatzen pilo bat, generazio berriek, azken finen hau, jendearen artean sortutako gauza da, erabiltzaileen artean interneten sortutako gauza da, trajez dijoan, izaki beldurgarri bat da. Osa, ni pentsatzen, nola da posible horrek beldurra ematea? Tipo trajean. Egia da, beldurgarrienak, normalen trajez. Hori esan behar nuen, a ver. Ogasuneeko langile bat, el cobrador del frac. Diruak kendu nahi dizuten guztiek, traje daukate, agian etxean alokaitan zaude, eta
eta etxeko jabeak dauzkauz 7 etxe, eta orduan trajez joaten da baita bileretara, notarioak, beldurra ematen dutenek. Denek, ba igual hor subkostienteki gure seme alabei transmititu digun zerbait da. En plan, de trajeak gaizki daude, eta beraiek hartu dute, eta bihurtu dute, izaki, trajen, dijoan, izaki honetaz. Honekin diazu, Xabi, historio oso on bat, duela urte asko gertatu zena, zela Cuarto Milenio Iker Jimenezen programan kontatu zuela, mezuak jasotzen zituzten esan ez? Nik hau ikusi dut, edo nik beste hau ikusi dut, eta orduan egun baten mezu bat jaso zuten, eta programa eskaini zioten. Eta zela, uste dut Kantabrian zela, herri txiki batetik beste herri batera doan errepidean, gidatzen ari zirela, bikote bat gidatzen ari zela, eta ikusi zutela errepide bazterrean, rollo Slenderman moduko bat, gizon itxurako norbait oso altua, eta argia itentzula, hola reflektante modura, argia zela, eta bildurtu egin zirela, atzetik beste kotxe bat zetorrela kontrako norantzan, eta elkarri begiratu ziotela, ze ikusi zutela, beste kontrako norantzan zetorren kotxekoak urduri zeudela, eta klaro, izango zen, seguro hauek ere ikusi dutela itxura misterio txau, eta hori kontatu zuten, eta eskaini zioten programa oso bat. Handik aste batzutara mutil batek deitu zuen programara kontatzeko nola, herri txiki, karo, eske izenak esan zituzen, zuk imaginatu dela, Anoetatik Ernialdera, bi herri hoien artean lotzen duen errepidean, ez egiz horretan, eta orduan gizon batek kontatu zen, oso gaztea zen, eske Anoetako festak ziren Ernialden bizi naiz, ni egun hortan geratu nintzen gasolinari gabe, eta orduan oinez joan behar izan nuen etxera, eta bidetik nindoan, eta nemazkin Adidas hiru marra, galtzetan 3 marra dituzen Adidas horiek, baina dira edizio berezi bat direnak reflektanteak, eta ni bide bazterretik nindoan, eta bitartean nire anaiari deitu nion, ze aldapa malda baserrira heltzeko sekulako malda zegoen, eta orduan deitu nion beak kotxen erdibidean edo jaso nezan, eta orduan kontrako norantzan urduritasun aurbegiarekin ikusi zuten kotxea, zen nire anaia ari zela bazterretara begira, ni jasotzeko, etxera bueltatzeko, baina, klaro, sekulakoa sortu zela, eta gainera, bigarren historio hau ez zuen Cuarto Milenioan kontatu, ze berak deitu zuen esateko, aizue, hau eta hau gertatu zen egun honetan, mesedez, esan zazue, fake news da bestela, eta orduan esan zazue, eta Cuarto Mileniok inoiz ez diola onartu kontakizuna inoiz ez dutela bere bertsioak kontatu nahi izan, eta orduan beste podcast batean kontatu zen, baina, iruditzen zait, oso ona. Bai, hortan, azken beldura ematen duna da, tipoa Adidaseko txandal zearekin. Nintzategi esan da etzuen inventau, ez da. Nik uste, konspiranoikoek esango luketela, tipo horrek asmatu zola historia, jendeak pentsatzeko gezurrezkoa dela. Eta egia ez da deskubriko. Nik alako zauzen esango nuke. Trajeren asuntoarekin, ni orain etorren pixkat sekzioaren bigarrengo partea, pentsatuz, nola aldatu den beldurrarekiko daukagun erlazioa eta elementu horiek eta nola modernizatu diren, gaur egungo mozorroak zein izan litezken, porque claro, zu 8 gizonez disfrazatu zaitezke, edo kurbako neskaz, eta betiko gauzak dira. Baina gaur egun, ze gauzak ematen dute beldurra. Eta ze disfraz egon daitezke beldurrarriak direnak. Batzuk pixkat oso kontzeptualak dira, beste batzuk normalagoak, adibidez, oso erresa da. Nik ez dakit Euskal Herrian baditzu zuen hemen aina, baina hemen Madrilen asko daudena dira inmobiliaretako agenteak, teknokrasak, orduan, trajez jun eta kolore argi edo, txilion, garaxi egiten duen kolorea? Garaxi egiten duen, bizia, kolore biziko korrobata bat jantzizkero, hori bastante beldurgarria iruditzen zait, orain bentsat egin daitekena. Ze gehiago, ikusieten mozorro bat oso sona, orain beldura ematen da, adimen artifizialarekin egindako irudiarena. Eta zuk egiten dezuna da, hartzen dituzu, guante batzuk erosten dituzu, mozten dizkiozu behatz pare bat, eta besteak kanporeka guzten dizkiozu, eta
zuk aurrean daukazu norbait, esaten zu, normal dijoa, eta realmente kontuatzen eta, hiru belarri dauzka, igual dauka belarri bat hemen pegatuta, eta realmente, zazpi behatz dauzka, eta hori da, adimen artifizialeko irudiaz joatea. Bitzat oso ona. Oso ona iruditzen zait. Gero, saiatu naiz bilatzen, benezke, imposible iruditzen zait. Nahi nun disfraza diseinatu gluten disfraza izateko. Baina gluten proteina ez deta aurkitu. De hecho, nazka utzi nau, nazkatuta, ze bilatzen duenean glutenaren proteinaren itxura edo eskema, eta zezkiten adimen artifizialarekin egindako grafikak. Eta bez, egia da, honek beldurra ematen du, beldurra handia ematen du. Eta, bueno, holako disfraz pare bat gehiago neuzkan, ez dira, beste munduko gauza, adibidez bat oso tipiko izan liteke, kamiseta oso merkea da. Kamiseta txuri bat erosten duzu, eta bi txek gris jartzen dituzu. Eta txek grisa bezala, WhatsAppeko mezua, bidali da, ez dakigu irakurri duen, besteak, bai, ez, bueno, hor dago. Eta hori, deserosotasunaren ere oso erlazionatu dago. Bueno, CrossFit lariare baita, nahi beldur asko ematen dietela, CrossFiteko ikasle edo direnek, eta hemen daukat disfraza pertsona gaiztoenarena. Pertsona gaiztoa maltzurrarena. Eta oso mozorro merkea da. Donald Trump diote hemen. Ez? Jartzen duzu kamiseta gorria eta atzean idazten diozu Tolosa. Zein da pertsona gaiztoa? Bueno, eta gero bazoaz galtza txuriekin eta gerriko txuriarekin. Bai, eirek asmatu du. Xabi Tolosa pelotaria. Xabi Tolosa pelotaria, hemen aprobetxatuko dut esateko pelotaria gaiztoa. Hemen dago? Ez, gaur bere urteak direla. Serio? Bueno, zorionak, Xabi. Beida, nizte hona naizen. Zorionak, Xabi, pertsona oso maltzurra zen. Xabi Tolosa dio, zorionak Xabi Tolosa. Ona, Bai, hori da. Hemengo gazteenak ez da gogoratuko dezuen, baina nik aurreko denboraldian, sekzioa apartan, berarekiko neukan, bif pixkat. Ez zait ondo irutzen, behan du iritsi zan, Xabi Tolosa izena apropiatu zuen, nahi deitzen diaten noizbenka Euskal Telebistatik eta Euskal Irratitikan, esan ez, haizu, elkarrizketa egingo deguten, bai, noski, pentsatuz nere gauzai buruz dala, eta baten aztez ezkit galdetzen, goikotxean partidoa, eta nozoaz. Eta nazka-nazkain da neon. Baina, aurreko denboraldian, konturatu nintzen, ez daukala zentzua horrela ibiltzeak eta aurkariekin eta ez goazela inora. Eta nire borondate onenarekin, gainera justu lesionatu zalako final batean, eta oso momentu tragiko izan zen, abesti bat dedikatu nion. Abestia dedikatu nion, laguntasuna eskainiz, eta bueno, ez dit erantzun. Ez dit abestirik egin bueltan, ez dit mezurik bota bueltan, eta iruditzen zait, oso pertsona gaiztoa eta maltzurra dala. Nik hemen bihotza iriki diot, hemen eskaini diot, etapa berri bat gure erlazioari, eta berak, azken finean, pikutara bidali, no? Ez literalki, ez du ez erregin, baina badakizue, azken, komunikatzea, azken finean, komunikatzea dala, ere baita, ez? Eta nago, hori, pixkat kabreatuta. Bai? Berriro jarriko dugu. Abestia. Beidaz abesti polita dedikatu nion. Naiko lekua, tazkena iritsi izanagatik, nik nizun sekulako gorrotoa, baino demostratu dezu, zerala langile gogorra, zure ametsak betetzeko borrokan, iritsi zaizu, ez beharra. Animo, Xabi, hau ez da finala. Segi horrela, eta goiz edo berandugo, jantziko dezu, txapela. Ta neri erakutsi didazu, aukera izan da, hobe direla, bi Xabi Tolosa, ta ez bakarra. Izugarria da, Oio ipurdia jarri zait hemen, mesedez.
Eta beak ze erantzun dit? Ez du erantzun. Hoxe da erantzun ditena. Orduan iritsi zait, pertsona, arima beltza, maltzurra, zikina, bueno, ez segiko, ez deto pertsona hori, ez det bere nivelera jetxi nahi. Orduan, bueno, pertsona gaizto eta maltzurraz mozorratu nahi bale madezu, hortxe daukazue ideia. Oso ondo Xabi Tolosa, asko gustatu zaigu zure gaurko sekzioa, nola nabaritzen den prestatuta ekarri duzula. Beti prestatzen jut? Baina mesedez. Bueno, batzuetan gehiago nabaritzen da besteetan baino. Horretziko dugu. Eskerrik asko, Xabi. Beste Xabi Tolosa gurekin harremanetan jartzen baldin bada lasai, itzengo dugu, kontatuko dizugu, eta erabakitzen balin badugu urrengo egunetan mozorrotzea, bidaliko dizugu ere gure mozorren argazkiren bat, zure nota jasotzeko. Ederto. Mila esker denei. Eskerrik asko, Xabi, agur! Tamalez, bukatu da gaurko sekzioa aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Xabi agurtu eta ongi etorri emango diogu Iruñeri, beraz, agur Xabi, eta ongi etorri Iruñe abildua arkakuso, egun, guapa, zer modu? Zerbuz, ongi, orain ja ahotsarekin. Ez du sinisten. Bai, eske aurreko astean nintzen ebendikan pasa, ezakit zer nirudien. Zuri, zer uste duzu goi hori? Zuri audio bat bidali nizula? Bueno, audio bat, kontua da, aurreko duela bi aste aritu ginela hizketan Buried pelikulaz, eta nola Ryan Reynolds zegoen hilkutxa batean lurperatuta, eta telefono mugikor bat zuen, eta norbaitekin harremanetan jartzen saiatzen zen, eta gaizki entzuten zen, ze lurperatuta zegoen, ez dakizen bat metrotara, Iruñeren audioak horrelakoak ziren pixkat. Sekzioa, ostegona, horrelako zerbait, ez da Iruña? Bai, hori da, eta izan dut prozesu bat oso interesgarria. Pasatu dut gaizki, zemin izugarria izan dut, baina gero hitz egiterako orduan, hasieran ezin nuen, baina gero, egin dudan garapenean, iritsi zen momentu bat, astelenean adibidez klase eman behar nuela, esan nien, zuzenean, ikaslei, badut nerabe ahotsa. Bakizue nerabei aldatzen zaienean ahotsa eta dituzte kriston gaioak eta horrela, horrela. Baina bere nik ez dut egin txakolanak. Adibidez horrela. Baina, bueno, biodatez, aitortu behar dut, txatean jarri dudala, aurtengo denboraldian, deklaratzen naizela, Xabi Tolosa, the real one, the only, and just the real one. Original, Xabi Tolosa? Hori da. Osea, me encanta. Bere zalgatzera, bai. Gu ere oso zaleak gara, geroz eta gehiago, ze berak ez zuen izan hartuko, baina lehen entzituen sekzioak prestatzen eta orain prestatzen hasi da, eta ez zuen hartuko, baina bai, nabaritzen da. Bueno, gira da, niri irabazi nahuela introarekin eta outroarekin, Bai. Bai, pentsatu beharko dugu, arkakuso zuri ere horrelako intro bat egin behar dizugola. Ez dakit, agian adimen artifizialari eskatuko diogu, bai. Ea zera gertzen den. Nik, zuek galdetu diozuen noizait ChatGPT-eri esatea. Zer dakizu, eta ni jarri nuen, zer dakizu Iruña estitzelaron beren inguruan, eta esan zidan, izan nintzela Nafarroako parlamentuko parlamentaria EH Bildutik, y yo, bueno, pues no va la cosa oso gaizki. Eta kezkatzen zidatela gai sozialak, euskara, eta horrela,
eta nintzela abokatua. Así que ez dakit Wow. noren datuak hartu zituen, pero... Bueno, baina bai. noizbait lan egin nahi balin baduzu abokatu bezala, zu joan daitezke elkarrizketa batera, eta esan, begiratu, bai, ni abokatua naiz, anon ikasi zenuen, baina abokatua naiz, eta baina hori ezakit erakutsi dezakezu, frogatu dezakezu, eta bai, galdetu chat GPT-ri, ea zer egin dudan, eta berak esaten balin badu abokatua zarela, ja interneten dago, ja hor daude, frogatuta dago. Bai, galdetu beharko diot ere medikoa naizen. Agian, akaso, ze kontua da, eta pixkat lotuta gaurko lehenengo gaiari. Zuei, pixkat gai aldaketa, Osea, gaude gai batekin, baina, zuei bidaiatza gustatzen zaizue. Asko, bai. Bai. Pioak. Vale, eta bidaiatu duzuenean, egin behar izan duzue, pues, mitiko txertoa jarri edo olako zeo zer. Bai. Ni adibidez pasaden urtean Tanzanian egon nintzen, eta joan nintzen galdetzera txertoaren kontua betan hola joan, Donostiara joan berri izan nuen, eta antzegoen medikoak eta ordenagailu bat zeukan. Eta zuk esan behar diozu ze herrialdetara joan nahi duzun, eta berari pantailan agertzen zaizkio horla banaka-banaka, ze gaixotasun egon daitezkeen herrialde horretan, eta zer gomendatzen, ze txerto gomendatzen dizun. Eta antza denez, ordenagailuak 11 gaixotasun erakusten ditu, ez? Onartzen ditu, gehienez. Eta orduan zuk herrialda jartzen diozu, eta ez dakit, joan nahi dut Indonesiara, eta pim, eta esaten dizu, bat, hau. Nik esan nion Tanzaniara, eta esan zidan, begiratuko dugu Tanzania. Tik, Tanzania jarri zen, eta hasi zirenan gaixotasunak. 1, 2, 3, 4, 5, 10 agertu ziren, 11 da topea, ordenagailu horrek eskaintzen duen topea, eta 10 agertu ziren, ez nituen 10 txerto hartu, etzen batzuk ziren, arrisku gutxikoak, besteak ziren pastilla batekin nahikoa da, baina hainbat txerto bai behar izan nituela bidaiatzeko argakuso. Zuek, Eire eta Mai? Nire kasu, bidaiatzen dudanean, herrialdekoei bakunatzen diete. Baina bai hartu izan ditut, bai. Nik ez, naiz horren beste iritsi. Zoritxarrez. Eta bakarrik txertoak jaso dituzu, ez dituzue jaso bestelako aholku medikoak en plan, egin behar duzu hau, joan baino lehen. Pilulan bate, bai, neiz behinka, malaria etrelako gauzak, bai, hasi, epe bat, bai, nik ere bai pilulak. pare bat, edo. Pilulak, eta beste gomendiorik bidaiatzerakoan horrela, medikoak behintzat. Bueno, bai, ura erosi behar balin baduzu, edo eskatu behar balin baduzu, ziurtatzeko tapa jarrita duela. Vale, pues imaginatu, daukazuela zuen bizitzako ametsa edo bizitzako bidaia dela leku batetara joatea, asmatzen duzuen gero, eta horrelako rekisitoetako bat da, operatu behar zarela apendizitisa. Barkatu? Ze ondo ni joan nahi dut Kubara. Bale, Kubara joan nahi balin baduzu, etorri eta ebakuntza bat egingo dizugu. Ez, joan baino lehen, egin behar duzu, apendizeak kendu. Zeba, esplotatzeko riesgo gehiago dago, edo ez dut ez da? Ez? Herrialde horretan ez dituzte apendizeak onartzen. Apendizeen aurka gaude. Apendize friendly. Hori da, ez dira apendize friendly. Zer pasatzen da, ez baduzu kentzen eta bidai horretan ematen badizu apendizitisa, zer behar duzu? Nahiko urgente. Operazio bat. Eta munduan, non izan daiteke horrelako operazioa izateko aukera ez duzun bakarra? Hombre! Antartidan, hori da, eta zergatik galdetuko duzu, kontua da. Txoine, arkakuso, esan dezu eta pentsatzen ari nintzen, egia da, Amerikako estatu batuetan. Nola, ordaindu egin behar duzun ebakuntza bat egiteko, hobe, ebakuntza guztiak aurretik egiten balin baituzu eta ara joaten zaren ITV-a pasata. Kansas City, Detroit City eta Pendy City. Wow! Gustatu zaite, baina bazpare arkakuso jarraituzuk, ze bestela maik txiste gehiago ingo ditu eta itxi egingo digute
irratsaioa. Bikaina izan da, bai. Baina, bueno, kontua da, bertara ikertzera edo bidaian doazen tripulazioko kidei beti esaten diete hori operatu behar dutela, ze evakuazio mediko egokia egiteko ez dago behar den denbora gertuen duen ospitalera, ez da baliabideak ere. Eta kontua da, esango duzue. Baina, karo, hau esateko gertatu behar izan da, noiz bait? Bai, bai. Normalean, bizitzen ez dugun arte, ez dugu kasu hori edo kausa hori kontuan hartzen. Ba, Bai, kontua da... protokoloetan bezala, ez? Zuk protokolo bat egiten duzu noizait gertatu delako, edo kamerak jartzen dira leku batzuetan, dagoeneko lapurreta bat egon denean leku horretan, eta... Ba, kontua da, 1961 urtean, bertan zeon Leonid Rogozov, zirujau errusiarrak, bazon Antartikako estazio sovietar batean, eta eman zion apendizitisa, eta autooperazio bat egin behar izan zuen. Bueno, bintzat eskerrak zirujau zan. El mortalei gertatzei hori, eta... Zure buruari ebakuntza bat egitea... Oso paradoxikoa da, ez? Osea, ez dakit, merkeago atako zan zirujano bat bidali, eta edo ez dakit, ospital txiki bat jarri da kanpaina, edo zerbait, hori kudeatzeko, eta ez derrigortu jendea apendizak entzeko. Bai, baina agian izoztuta geratuko ziren. Baina, bueno, aurrera egin dezagun gai berri batekin. Bidaiatzea gustoko dugula, argi dago hemen. Bai. Eta parrandan ateratzea. Parrandan ateratzea niri lehen gehiago orain, baino, eirezu parrandaren une gorenean zaude? Ez, egon naizia. Egon zaia, bai. Parrandismoaren une gorena, bueno, a ber, gora eta bera da, hau, bueltatuko da, gure parrandismoa, baina une honetan, ez gara parrandismoaren ordezkariak. Nik aipatu behar dut, nire parrandismoa moztu zuela COVID-ak. Bai, jende askorena, bai. Baina, bueno, kontua da, parranda bai, baina gero etxera itzultzea, zemuz? Bueno. Itzultzen bagea, ez da. Hori da, hor komeriak, ez da, etxerako bidean komeriak, bueno, kebab bat topatzen bali baduzu zabalik, hor, etxerako bidea asko zerrexago eta oso lagungarria izaten da, baina bestela, etxerako bidean galdu egin zaitezke errexe asko. Zakit hortik joan nahi duzun, arkakuso, galdu egin da norbait, parrandan. Bueno, kontua da, ez dakit niri, albistea irakurri eta esan eta etorri zitean, esaldi bat burura, nik uste dut dela abestiren bat, horrelako zer, baina ez dakit. No estaba muerto, estaba de parranda. Efectivamente. Bai, ez? Bueno, kontua da, pues, duela hilabete batzuk, bazaudela igande batez, lasai batzuk, paseatzen, urtegi baten inguruetan, eta batean ikusten dute flotatzen gorpu bat. Eta horreltzen dute, eta ikusten dute, gizon baten gorpua uste zuten momentu horretan, zetzen mugitzen, osea, nahiko geldi zegoen flotatzen, atera zuten, eta uste zuten hilda zegoela, baina batean, begiak ireki zituen eta kriston mozkorra zegoen. Hori bai galdu zan. Korrontia, ena banda galdu zan. Jendeak egiten ditu kristona, mozkortzen denean kristonak egiten ditu. Nik irakurtzen ditu denean noiz behinka mozkortu zen Londresen eta Liverpoolen esnatu zen. Ez, nahi gabe beste autobus batean sartu zelako eta amaitu delako nobait, esatzen dut baina, nola? Jendeak, segulako txurrak hartzen ditu, eta gero gai da bizitzarekin aurrera egiteko. Bueno, horretanik ere, aipatu beharra daukat, hemen Iruñerrian bakizue ditugula bilabesak, eta gauetan nahiko ongi funtzionatzen dute ostiral eta, bueno, baina larun batetan, daude gau osoan zehar. Orain uste dut ostiraletan ere jarri dutela. Baina, bueno, ja ez dudan ez erabiltzen, ezagit. Baina egia da,
zela oso graziosoa montatzen zinenean, eta lokartzen zinen, eta baldin zenuen norbait ezaguna, osea, ezaguna sikiera ezagutzen zaitut bistaz, eta badakit hemen jeitsi behar zarela, eta egiten dizu, hemen jeitsi behar zara, pues agian ematen zenuen kriston buelta. Eta, bueno, ez hori nokturnarekin edo gaueko linearekin, baizik eta goizekoarekin, ze adibidez, Barainainera laua joaten zen, eta badoa, Barainaindikan uarteraino. Osea, zeharkatzen du Iruin herria osoa. Osea, montatzen zinen Iruinan, Barainainerako norantzan, eta batzuk agertzen ziren Atarrabian, Burlatan, edo inkluso uarten. Nik behin lo hartu nuen trenean, Gasteiztik Tolosara entorrela eta esnatu nintzen Donostian. Ez zela inbesterako drama izan, baina berandu zen eta nekatutan egon, eta zeizu ze pereza zen agia eman zidan, Tolosan bertan jetxi ordez, Donostian jetxi, eta orduan begiratu behar izatea, eta orain, voltatzeko Tolosara, bueno, bai, horrelakoak gertatzen dira. Behintzat, argakuso, ez dago, bilabesarik, euskotrenik, lurralde busik, Alabamaraino eramango gaituena nahi gabe. Ez. Eta eskerrak, ze hace fenomeno arraroak dauden Alabaman. Nik aletu nahi diot, eireri ea entzun duen edo, ea badakien zer den Alabama Rush. Ez ikusi, gaia, sartu naiz, eta ikusi pelikula bat edo da, Galdetuko dio, eireri, ze eire izango da jakingo duen bakarra, zemai eta goiurik zaharregiak dira jakiteko. Bale. Bai, nik badakit zer den Bama Rush. Wow, nik ez. Zer dan, Bama Rush. Bueno, a ber, ondo azaltzen dudan. Estatu Batuetan, bueno, beste herrialde batzutan bai, baina hauek berezik ezagunak dira, Estatu Batuetan unibertsitatean daude sorority eta fraternityak, ez? Hermandades y fraternidades horrelako klubak, ez? Unibertsitateetan dauden klubak, klub desberdinak. Eta zu joaten zarenean unibertsitate batera ikastera, ikasle askok izan nahi dute klub horietako bazkideak edo kideak. Eta orduan egiten dute aste bat, 2 aste edo horrelako egoten da, horrelako denbora tarte bat, zeinetan egiten dituzten gauzak ez klub horietan parte hartzeko, ez? Batzutan joaten dira turrak egiten dituzte, ze aukeratu behar duzu zein nahi duzun, zeinen parte izan nahi duzun, gero galdetegiak egiten dituzte, elkarrizketak, festak, eta orduan etapa horri Bama Rush deitzen zaio. Bama Rush deitzen zaio bereziki Alabamako unibertsitatean, ze han bertan Alabamako unibertsitatean historikoki garrantzia gehiago dituzte, sorority eta fraternity hauek. Eta duela urte batzuk neskak hasi ziren kontatzen sareetan, TikToken bereziki, hau da nire Bama Rusheko lehenengo eguneko outfita, edo hau da Bama Rusheko nire 2. egunerako egin behar ditugun gauzak. Eta azkeneko egunean gutunatzal bat jasotzen dute, eta gutunatzal horretan jartzen du ze klubeko kide izango zaren. Da gauza bat oso elitista eta beraiek argudiatzen dute, ez dela azalekoa, ze gero egiten dituzte voluntariotza proiektu bereziak ditu klub bakoitzak, baina, bueno, pixkat elitista dela esango dugu. Bai, tipiko da hori ez da, fraternitate eta pelikula pilotan ikustea hori proba batzuk bezala daula sartzeko horrea, eta esan desuna oso elitista biala. Bai, azken finean lehen aipatu dut Tolosak beldurrezko pelikulak eta imaginarioak egin duen evoluzio hori ez, lehen asko zeuden fraternity eta sorority hoien atzeko iruditegi horretan eirek aipatu dituen froga hoiekin, baina egia da orain denborarekin, sarea ere gure bizitzako beste espazio bat bihurtu denean, sarean egiten denak ere garrantzi handia ematen diotela prozesu hauetan, ez? Eta lehen aipatu duzue badago dokumental bat, eta bertan jarraitzen ditu hainbat neska sorority batean sartu nahi dutenak, eta ikusten da nola den aurreko urteko prozesu guztia, osea, nola zaintzen duten egunero esaretara igotzen dutena, nola zaintzen duten euren aspektua emateko, gainera da oso kuriosoa ze denak tenitzen dira edo metxak ematzen dituzte rubioak, hile lisoarekin, osea,
pues bueno, nahiko elitista, iruditegi jakin bat jarraitu nahi da, baina da oso harrigarria ze badakizuen nola prestatzen dituzten estatu batuetan unibertsitaterako sarbideak egiten dizkietela elkarrizketak batzuetan, olako gutunak eta horrela, pues berdina da, kasu honetan ere sorority hoietan, eta inkluso bertara sartu nahi dutenek kontratatzen dituzte aholkulariak prozesu hori egiteko. Eta aholkulariak ez dira mugatzen bakarrik nola egin behar dituzun elkarrizketak. Baizik eta irudia, nola orraztu, nola jantzi, zer igo sare sozialetara, argazkiak egitea, ze charitirekin egingo dituzuen olako ekintza solidarioak. Osea, azkenean ari dira prestatzen kasi lehen Miss Universo eta horrelako lehiaketetan eskatzen zenarekiko antzekoa. Eta gero, pues, badaude eragin handiak dituzte. Azkenean aipatu dut, irudi jakin bat erreproduzitu behar dutela, eta horren baitan ere daude emakumekiko esleitzen diren kanonak, ez? Adibidez, dokumental horretan oso interesgarria dela, oraintxe bertan, ez naiz gogoratzen izenburua, baina ziur hortikan baduzuela puntatuta. Bamarrash, bai. Ni bituet atxeko Maxen dago. Bamarrash izeneko dokumentala da. Eta bazeon neska bat, azal kolore ilunagoa zuena, eta ilea ere kizkurragoa eta hori, eta ikusten da nola bideratzen dute moldatzera bere janzkera, bere orrazkera eta dena, kanon horietan sartzeko. Eta gero ere, pisuarekin, TCAak eta guztiak. Bueno, ondoria argia da. Eta da, ados egongo zaretela uste dut, estatu batuarrak pitzatuta daudela. Buruti, joan da daudela, eta behin eta berriz erakusten digutela, eta hau dela, beste adierazle horietako bat, baino fitxerora dokumentala ikusiko dut, ze oso fenomeno bitxia iruditzen zaitarkakuz, eta horrego baten komentatuko dugu. Denborari gabe geratu gara Iruña, agur esan behar dizugu, ze gordiko 12 gainean ditugu, eta azken ordukoa ezagutera joan behar gara, baina lasai, guk mediku honek bezala jarripena egingo dizugu, ikusteko zure ahots bitxi hori zertan doan. Datorren ostegunean hobeto. Agur! Agur! If no one knows that you're with me, I'm just kidding. But really, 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 please, please. Eta zuri ere entzule, agur, please, bihar hemen egongo gara zuekin, beraz, etorri naiz irratira gurekin. Keep calm and bigarren kafea.